Aurtengoa 12. Lasterketa da, eta betiko moduen nagusienetatik hasiko gara. Nagusienak 7 kilometro eta 250 metro izango dabez. Huertigaz batera, aurrera! Bueno, hau da nagusien lasterketa, esan dugu moduez, 7 kilometro eta 250 metro, 7 kilometro eta daude. Gogoratu, zigez lasterketa guzti honetan, partidetza ikesetek grenien, oso ugarik izazera, 800 inguru aplikatu ziren, kategorik maila guztietan, ia autoko daturik horrein ez daukagu, bai gero, esango dutzu eguzen bat partaide diran aurtengoan. ¡Apagaste! Gaby, a la tele, venga. A la zona, Jika. A la Unai, venga. Primora. Fine.
Apa mutile. Venga, cuadrilla. Apa Neska? Suave, suave, venga, hondo. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say it'll rain a sunny day. I know, shining down like water. I won't know. Have you ever seen the rain? I won't know. Have you ever seen the rain? Coming down Sunday. Yesterday, Ala Isea, venga, hondo. sun is cold, the rain is hot. I Ala know Neskak. been that way for all my time. You're forever home to go through the circle, fast and slow. I know it can't stop. I wonder. I won't know. Have you ever seen me? I won't know. Have you ever seen me? Coming down sunny day. Yeah. I won't know. Have you ever seen me? I wanna know. Have you ever seen Hogeita bost minutu, hogeita bost segundu. Eta hemen datoz, bigarrena eta hirugarrena. Ala Jose, ala Jo! Jalo gero bat onditzapen. Bigarrena eta hirugarrena, empatata. Eta hemen datoz laugarrena. Honepe hogeita 6 minutu inguru, honepe hogeita 10 minutu baino gitziago. Hogeita 8 minutu inguru. Venga, Neko, tranqui, listo. Venga, Neko, ánimo. Jalo bat honetzat. Jalo bat guztien entzape, honepe hogeita 10 minutu bidera. Iñaki, venga! Vamos! Jalo bat honentzapen. Gogoratu lehenengoak hogeita 5 minutu, hogeita 5 segundu egin dauzela.
Honek hogeita bederatzi inguru. Hemen beste propentziki bat, beste hirukote bat. Honek hogeita 10 minututik bera sartuko dira. Eta txalo bat hori entzate. Momentu honetan 90 minutu. Txalo bat. Berezitako txalo bat. Hori entzate. 90 minutu tantuko dira. Apa, Gorka! Apa, Jon! Eta berator zeikote bat. Gabi, dorsala, atzetik. Dorsala erakutsi denbora galtzeko. Ala bingen oso. Emakumezkoen artien laugarrena izan zara. Zara, hobeto.
Nagoski monta. Ahí está. Bueno, cuadrilla importante, Hemen datoz, Barretzu, lasai. Ata kontu ez da bela hilaldirik egin. Apa, chavales. Presko datoz. Eta emakumezkoenak 5 garrana dugu hor, sartzen. Eta orain bai, orain kuadrillara esan dugu, 276 izan direla nagusien lehenengo lasterketa honetan. Hemen emeritzi garranare, gote. Inigo, zalo bero bat. Honete, 35 minutu inguruan, zalo bero bat eurintzat. Gaztetxo bai ikusten dugu, hemen, kuadrilla bat. Hau parazteak. Eta hitzi ere, 35 minutu, 36 izle. Hemen laukote hau, gaztetxo honena. Zalo bat eurentzapen. Hemen datoz, ikusten duzue irabaztea garrantzitsu izango da, baina garrantzitsuagoa adiskidetasuna eta ondo pasatzea. Aupa! Ahí va, azken zampan. Eta ingatzu, azken zampan. Horrezte, hiru datoz. Honek ben luzean hartu da parte. Edo integratu dira azkenengo momentuan. Dito horrek publiko dira botu. Eta hemen datorrezte kuadrilla bat. Honek ben, horreta amazazki sartu dira, Goiuri eta kuadrillie. ¡Apa, Udo! ¡Venga! ¡Ánimo, venga! Hemen datorrezte bikote bat. Honen neskak indartzu datoz. Azkeneko Apa, neska! Azkeneko data eginez. Zalo bat guztia bentzat. Zalo bat. Aurrera. Hemen gaztetxoak, barriro behar. Mucho, Balay, mucho. Venga. Lago eta 6. A favor. Beste bikote bat. Bat zenbaki dune persoa, Pedro.
eta Lore Beordoa. Berrogei minutura urreatu gara. Ez da garrantzitsua minutakea, baina aipatzen dut jakin dizuen lehenengoak 25 minutu, 25 segundu egin dauz, ez da hasiko urreko lasterketa. Esan dugu moduen, urrengoa 11-tik 14 urtera arteko gaztetxo izango da, eta 1500 metro eukiko da. Zalo bat honen zapen, aiba! Intzarra sobran honi jo, 7 kilometro eta laurel egin da gero. Hemen dator beste kuadrilla bat. Zapelduren eskuen altzata, argazkirako. Zalo bat honen zapen. Atletikeko kamiseta dunen, gaztetxoa. Zalo bat, neska honen zapen. Eta dago balitzen dago, txekundun bebai. Zalo bat honen zapen. Hemen neska kuadrilla laukote haude. Hemen eurko eta behar jaune behar. Ize, berrogei minutu. Eta 18 minutu pasotzu. Berrogei minutu. Zan niego guatzeratu ginda. Ez. No, alanda, bai. Eta hemen be bikote hau, eta 3 minututan sartuko da. Minuta 18 eta 60 dosalak. Eta hemen Zalo bero bat horretzapen, 4 minutu inguru. Yo he tardado menos. He tardado, creo que 18 minutos. Hemen dator, kuadrilla bat, neska honek indartzu, azken txarparaino. Eta gaztetxo hori behar, fuerte. Cabrón, eso hay que dejar a los chavales que ganen, no a los semiprofesionales esto. No, que va uno quintones y luego ya la noche. Hemen dator bikote hau indartzu. Apa gaztiek! Eta beste bikote hau indartzu eta barretzu. Zalo bat honetzat. Eta bakarlari honetzat bai, zelan ez. Hemen dator 6 eta 7. Honen indartzu eta barretzu. Sufrimenta gutxu batean bai. Beste neska gazta batzuk. ¡Aupa, Maite! ¡Maite! Zalo bat honetzapen. Eta hemen dator
zoitzu, 12. Eta hemen ikusten duzue, aipatu dugu lehen be, 86 urte, botelleru bat datorre alguen, Fortunato vencedor, benetan izena eta abizena de egon dize, 86 urteko gizona hau, azkeneko urtiotan gure kortzean urtu gobena, eta